Lurs zabaletan. Peio, orain bat iztatu nahian zebilela, bere lagun Michel eta Petxiri galdu zituen. Ondorioz, Ameriketara iritsi baino lehen gertatu zaizkien abenturak kontatzen dizkigu. Peio, Kalifornian, lana eta dirua lortzeko asmoarekin, bidai horretarako dirua lortzen hasten da, bere lagun Michelekin batera. Bordelera, barko hartzeko lekura iritsi baino lehen, makurrizeneko lapur batekin topatzen dira, eta honek, beraien diru guztiak kentzen die, baina azkenean berreskuratu egiten dute. Itxasontzia hartu eta Ameriketara bidaian abiatu ziren Michel eta Peio. Bertan Petxiri ezagutu zuten eta hainbat abentura gertatzen zaizkie. Itxasoko abenturak pasa ondoren New Orleanseko hirira iristen dira. Bertan, hainbat lagun ezagutuko dituzte, Jim eta Ana izenekoak, hauek preso batzuk dira, eta hiru lagunek hauek askatu nahiko dituzte. Lagunak aurkituko alditu, Ameriketan makurrerekin berriro aurkituko aldira, indioekin borrokatuko aldute, eta garrantzitsuena, Kaliforniara iristea lortuko aldute, bukaera jakin nahi, irakurtzen hasi.